Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Matelo bat eta matelo bi, dia putzura erori. Ai! Matelo bat eta matelo bi, dia putzura erori. Ai! Ai, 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 amak baleki, altxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzake poliki. La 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 la. Matelo, Mimilo, matelo, matelo, mimilo, matelo, mimilo, matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melón. matelo iruta, matelo lau, bisigu eta makaiau. Au! Matelo iruta, matelo lau, bisigu eta makaiau. Au! Au, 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 tirikitrau, marrazoak jango alau. Au, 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 tirikitrau, baleak iren txiko alau. La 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 la. Matelo, Mimilo, matelo, mimilo, matelo, mimilo, matelo, mimilo, matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melón. matelo bost eta matelo sei, beti herri ertan bestei. Hei! Matelo bost eta matelo sei, beti herri ertan bestei. Hei! Hei, ei, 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 barrebiei, tururu arrosko guztiei. Ei, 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 barre biei, tururu handi putz guztiei. La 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 Matelo, Mimilo, matelo, mimilo, matelo, mimilo, matelo, mimilo, matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melón. matelo bat eta matelo bi, bia putzura erori. Ai! Matelo bat eta matelo bi, bia putzura erori. Ai! Ai, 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 amak baleki, altxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzake poliki. La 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 la. askoz itxusiagoa zara. Zu izango zara, kaso? Hoi, ez, mirrizu baino askoz altuagoa da. Eta zu? Hoi, baita zera ere, mirrizu baino askoz bihurriagoa da. Haizue, galdera bat. Guapa nago! Gustatzen altzaizue nire jantzia. Eta mirriri gustatuko altzaio. Haizue, mesedez eta favorez esarazue. Nora joan da? Non sartu da nire kiskila ipurterrea? Hortik? Banoa? Agur! Iepa! Aupa lagunok! Kaixo!
Kaixo, lasarteko adiskide maiteok. Ongi etorri gure geltokira, Ongi pasatu nahi duzue? Aizue geltokia ez da lo hartzeko, Ongi pasatu nahi duzue? Ederki ba, hemen txegaude nine Maitane Segurola eta Pepito Astondoa makinari trebea! Hola, aizue. Dandi honek ez dauka ez Pepitoren antzandirik, Oh, mademoiselle Maitane, arrazoi duzu. Ni enaiz Pepito, berre lehengusua naiz, Robespierre Astondoa, zure sanitara. Ai, eskerrik asko, Hau da olore sorta polita? Oh, polita da, baina ez daztu bezain edera, mademoiselle. Mila esker berriro ere, Robespierre. Aizu, zu etzera lasartekoa ez da? Ez, iparaldetik nator. Izan ere, mundu osoan ezaguna da zure ligaintasuna eta nire berriekin ikustera etorri nahi. Ez dakiz erresan? Oh, nik ere ez. Uste nuena baino ederagoa baitzara, anderino. Ai, tira, Robespierre, lotxatu egingo nauzu? Ai, tira, mesede bat eskatu behar dizut. Zure autografoa nahiko nuke? Ekarri. Baina sinadura botatzeko zera mai bat beharko nuke edo, ez? Ez da problema erabili nire bizkarra. Ai, oso galaia zara, Robespierre? Tira, hor, zure autografoa, Ai, zehoz esartu zait begian. Oh, erabilizazu nire zapizuria, printzesa. Ai, eskerrik asko, mezie. Ai, listo. Mil esker, Zu baizu adeitsua. Liberté, égalité, fraternité. Tira, ideia bat bururatu zait. Bai, bota? Hemendik irtetean, kursalera joan gaitezke. Bertan opera edera antzestuko dute. Eta ondoren afari romantikoa eginen dugu zarautzeko malekoiean. Gentila zera, adeitsua eta eskuzabala. Eta kultura handikoa bai, Eta hori bai, Robespierre, erromantikoa, Aizu, ez daukazu ez zure lengusuarekin bate antzik. Tira, Pepito, ez da mutiko txaga, Ez da gaiztoa? Ez. Bera oso ona da. Arre gehiago, Pepito munduko mutikorik jatorrena da. Batzutan bai, baina beste batzutan... Jatorra, argia, graziosoa eta dantzari fina. Eta munduko makinistarik onena da, dudarik gabe. Bai, makinista ona da, baina baita arraroa ere, eta gezurtia, zoroa, oialoka eta pendejo xamarra. Ai! Lotxagabea, baina utzi tontakeriak alde batera eta karri zozketa kutsa bere ala. Beraz, ez gara elkarrekin kursalera joanen? Eta ez dugu afari erromantikoa egingo zarautzeko malekoiean? Ez jauna, zu bezalako tonto lapiko batek nirekin jai dauka. Bosta xola, Boen kaleko Maria Luisarekin joango naiz ligatzera. Hori bai emakume puska, eta ez du. Maria Luisa? Binga, Maria Luisari gizon mardula gustatzen zezkio, nahi bezala, Eta ez du bezalako txikito gazteak. Aitu biharrak. Tira. Azte makinista kuadrilla gaurkoan ere, lagunak! Ia ba, gaurkoan ere, zozketa kutsa hautagaiez beteta lagunok talde gorriarekin hasiko gara, Ia ba, lehenengoa. Oian kortxero dugu, etor daia bere ala! Hau da, Oian, Arratxaldeon! Arratxaldeon! Hoi da, mutil, talde gorrian eta gorriz etorri zara. Ederki, Sorte eduki duzu beraz. Tira, bazure laguna ezagutzera goaz orain. Iker Torres dugu! Janu da hon, Iker! Haupa, Iker, Arratxaldeon zuri ere! Arratxaldeon!
Pozik altzade? Bai. Ederki ba, lagunok talde gorria osatuta dago. Hori da, eta orain talde urdineko partaideak ezagutzeko ordua. Ea... Hemen txelenengoa... Ander Pando! Arratxaldeon, Ander! Arratxaldeon. Ondo bazkaldu detorre altzara. Boi. Bai, hori da behar duguna, orain zure laguna ezagutuko dugu. Ean hor dugun talde urdineko bigarren partaidea. Olaz Gorrotxategi! Kaixo, Olaz? Kaixo. Zer moduz zaude? Ondo. Bizikletara mateko gogoz? Bai. Ziur. Noski, bi taldeak ezagutzen ditugu beraz, eta orain jolasen hasteko irrikitan gaude beraz ikatzaren bilagoaz, eta berehala itzuliko gara finalerdia antolatzera. Gero arte, Ogantxe gatoz! Guazen! Kaixo, karapaixo! Arratxaldeon, Jose León! Gora, mirri eta txiribito! Zer? Txiribiton, burla egin didak. Triste nago! Ederki, txiribiton, izugarrizko harrera egin diate, merezi baino gehiagoko hau ize, gora mirri eta txiribiton, esan ez? Eta ordainetan zer egin didak? Burla, mirri ospetsuari, burla, aizoe, burla. Hau da, respetu falta. Trampa, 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 trampa. Orain jolastu nahi duk, Espa, ni pentsar, ez du merezi. Basakiat. Gorde, jolastuko baitu, kukuan, buleketan, Abrame. Eta ez dia tramparik egingo, Inondik ere, tramparik bat ere. Aurrenekoa, erabaki behar dugu, nori izango den, ama. Norbetako duen. Nortu daraman. Nori izango den, bestearen bilasiko den txotxola pikoa. Ea, Isabela, Manuela, Catalina, Tente, Bulente, Tipi, Tipiton, Martín Zapatón, Cascabela, Trompeta, Laukili, Con! Txiribiton izango da ama. Mesedez, garbi gera bedi. Mirri ospetsuak ez du inoiz tramparik egiten. Berri zeingo dugu horra. Berri oso. Isabela, Manuela, Catalina, Tente, Bulente, Tipi, Tipiton, Martín Zapatón, Cascabel, Trompeta, Laukili, con Txiribiton. Mesedez. Txiribiton galtza hundiak, 2. Mirri, 0 patatero, beraz? Ikasi behar du kontaketan, eta gero nire bila. Bai, lagunduko diate 10 kontatzen, lagundu izue, begiak itxi.
Pena txiribiton, nolako ipurditxu zioke! Eta katzontziloak, hortero badituke, Arrano, pola, txiribiton, ze itxenduk hemen galtzontzilotan lasarteko adiskide guztien aurrean. Mote. Ojo, nik ez diate xeregin, Saldagia? Iso, mesede, xaratak edegi ateratzen duzu, Aizak mirri, arpaio lehen mundiala aizi, mundiala aiz. Eta gero eta errespetu gutxiago diek ire adiskide gainera. Nik ez diate izan, striptease egiteko, Stripter, exhibicionista. Aizak, txiribitonek ergia dio, Hemen lortxagarri utzi duk jende guztiaren aurrean. Hor konpon, Mari Anton, potolon, urrengoan argibili, maripili. Ara, mirri, benetan desesperantea. Bera, honena gauza bat izango da, kantuan hasiko gera, hemen pazientzia galtzen hasi baino lehenago, Horixe, begira, eta lasarten gauden eskero, honena izango da. Ja. Leko honetarako abesti egokia propos bat, kantatzea esaterako, Jose Mondragon. Aizak, Mondragonek eta lasartek ez dute ikusinik, mirri. Mondragon, Lasarte, Pontevedra, Paris, herria dituk, gainera oso kanta doktoria duk. Kito! Jose Mondragonek dauko katua porgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuriano. berroketa mar erralde Zerbait gutxiago, erratako pixu eta monona pixaturik dao. ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuriano. anaiari dialdu notxan Erregalu mortzilla, Espainiako ipatuta monona handabil mutila. ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuriano. surmintzeta belarrixak Ondo gordetako, auzoko gentientza monona San Cristobaletako. ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuriano. Mirri, Liliputeko errege polita, non zaude? Mirri, hemen dago zure erregina. Mirri! Ai, berriro ere alde egin du. Kaixo, señorita! Hemen dago mirri handia, mirri paregabea, munduko pailaxorik presosoena! Ai, agertu zara azkenean. Bai, noizean behin nire miresileen aurrean agertzea gustatzen zait. Fatimako ama virginaren antzera! Ai, Mirri, bizitza osoa emango nuke zuri begira. Meriendaren orduan ere bai? Bai, Imposiblea! zergatik? Oso lanpetuta egoten naiz. Bai, zertan ba? Txorizo bokadilloak jaten eta buskerrak botatzen! Ez importa, hunkigarria izango da zu alako zeregin interesgarriak egiten ikustea. Seguru? Ba, begiratu arretaz. Ai, Zer, gustatzen zaizu nola jaten dudan? zirraragarria da. Ba, ikusi hau. Ai, Aze xartakoa! Txorizo aurpegia geratu zan! bosta xola, seguru puzkerrarena ondo ateratzen zaizula.
esto. Ai, Mirri, itzela zara. Haizu, zergatik ez didazu zure argazki bat ematen? Horrela beti nirekin eramango zaitut. Nire argazki ederra nahi duzu? Bai, Nirea? bai, zurea. Hemen txedut. Ai, mila esker nire pinpilin pausa romantikoa. Aurrerantzean, bihotzean eramango zaitut beti. Zer? Guapo egia nahi, akaso? Hau Pepito da, Pepito itxusia. Pepito, tipo celebrea da eta jatorra. Baldarra. Baina inteligentea, oso inteligentea. Ez tala lagunak? Ez alda Pepito mutiko jatorra? Ai, horixe. Aizu, moñoño. Pepitxori buruz hitz egiten jarraitzen dugun bitartean, zergatik ez zara ona gora igotzen? Bai, Horrela pixka bat altuagoa emango duzu. dotoreago egongo naiz, dudari gabe. Eta, zer moduz nago? Olimpoko jainkoa dirudizu. Mi esker, Lili Luis, oso jatorra zara! Ai, zorgin utxazara, horixe! Ai, Eta zur pasailek maltzurra, Pepito! ai! Nortasunik gabeko zarraina! Tira, gaur ez daukat bat ere arrakastari neskekin. Arratsalde aldrebesa. Baina, Pepillo, orain ere mirrikeriatan, espabilatu, finalerdia egin behar duguta. Ai, ama. Ekarri. Beti berdin dago, Aizue, finalerdia antolatu behar dugu. Eta horretarako hemen ditugu gaurko lau ikazkinak. 1, 2, 3 eta 4, hoixe. Lehenengoak Oian Kortxero izena du, Oian, galdera bat. Zer da egitea gehien gustatzen zaizuna? Igeriketa, Igeriketa? Eta igeriketaren barruan ze estilo? txakurra, Txakurro estiloa, baina zein da hori, nik ez dakit? Nola egiten da? hankakurra azpian aurrerakan mugituta. Ara, ze estilo berezia? Tira ba, ia ba, eta bigarren lehiakidea Iker Torres dugu, ez da Iker, zenbat urte dituzu? 7, 7 haizu, ikastolan zein da zuretzako asignaturari gogokoena? txainketa, Soinketa, beraz, sasoitxu etorriko zinen ez da? bai. Ederki ba, sorte hon biei eta txaloak talde gorriarentzat. Oso eta orain talde urdineko lagunak esagutuko ditugu. Izten abisenak. Ander Pando, Ander, primeran. Zein da zure kiroli gustokoena? judoa eta futbola, Judoa eta futbola, primeran. Eta zein da zure janari gustokoena? lomoa eta makarroiak, Oso ondo, ase askari gozoa. Eta nor dugu senyorita politau? olaz gorrotxategi, Primeran. Zein da zure ikastolako ikasgairi gustokoena? marrastea, Ondo, eta handia izaten zarenean zer izango zara? medikua, Medikua, primeran. Ezagutzen ditugu gure lau partaideak. Eta gure Felipe besterik ez zaigu falta. Felipe, ator! Ara, gure lehiakideak urduri daude, finalerdiarekin hasi behar garelakon. Ia da, Oian, zurekin hasiko gara bai, hortxe hartu duzu lekua, hasi nahi duzunean. Hau panesta! Iepa, haupa Oian, zure lekutiko ixe. Ba, beharki. Ui, animo Oian. Ui, ia bat. Bi, oso ondo. Ia ba Oian, primeran, 3. Ia ba, ui, ez da sartu azkenean. Ia, ui, ia, haupa Oian. Ui, animo Oian. Ui, haupa Oian, a ver. Lau sartu ditu eta orain Ikerren txanda da, beraz Iker, hasi nahi duzunean. Bat, primeran hasitzea, haupa Iker. Bi, oso ongi. Ui, ia ba Iker. 3, oain ba, ia ba.
bat bukatu du, eseri bankuan momentu baten, eta guk talde urdinarekin jarraituko dugu. Ander Olatz, zuen txanda! Ia, Olatzekin hasiko gara, bai, Olatz, nahi duzu? Ba, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Venga, Olatz! Ba, primeran! Ui! Bi, ederki! Iru! Primeran zabiltza! Lau! Bost! Kesun neska! Sei! Hau da, martxa! Zazpi! Zortzi! Ui! Ia, behatzi! Ui! Hauko, Olatz! Olatzek guztirak bederatzi sartu ditu eta orain Anderren txanda da. Beraz, Ander, nahi duzunean! Bat! Hau, Ander! Ui, ia ba! Hau, Ander, animo! Bi! Ui, indar pixka gaixokin, Iru, hain bai! Jarraiko da! Lau! Hau, Ander! Bost! Primeran zabiltza, Ui, ia ba, segarren hori! Sei! Hain bai! Hau, Ander! Ui, zazpi! Bikain! Ui! Zortzi! Ederki bat! Tira, Banderrek zortzi sartu ditu. Guazen denak aurrera. Guazen. Eta finalerdiari errepasutxo bat emango diogu, Ia bazte gertatu den. Talde gorriak hause egin du Oianek, lau sartu ditu eta Ikerrek berriz zazpi, beraz guztira, 11 puntu dira txaloa behientzako. Eta talde urdinak zer egin duen, ondik ikusi duzue Olatzek bederatzi ikazpusketa sartu ditu, eta Anderrek berriz sortzi, beraz, 17 guztira, eta talde urdinak jokatuko du gure final handia. Talde gorria ez da finalera pasatu, baina motxila zoragarri hauek beraientzako dira zorionak, talde gorri. Tira lagunok, beraz talde urdinak finala jokatuko du, beraz deskantxu bat hartzera goaz, eta bera etorriko gara, gero arte. Guazen, guazen. Kaixo, mondongo kuadrilla! Neu naiz, Seuritzen, nire eskutaleku berria politia, Oso, Eta, arma berria prestatu dut, ziztagailu atomikoa! Gaur, zorte pixka batez, txirri eta txiribiton, ipurdiko mine joango dira etxera! Zezer esan, Txiribiton, hemen ere etzegok, motel. Mirri kakarrun horrek alde egin ziguk, ospa egindik hemen dik. Zer diozue? Deskuiduan zuek ikusi duzue, Mirri? Eta hemen inguruan aldabil? Txiribiton, ulertu diat. Mirri bankuaren atzean zego gizkutatuta. Erle gaiztore batek zizta egin dit ipurdian. Ze mina! Zer? Ikere mina aldukire ipurdi botolo horretan? Bai!
Orduan ez da erlea izan, ez da? Zomorro txiki haundi sudurgorri eta hilek iskur bat izan da, ez da? Txiribiton... Ba, bi eta hiru! Ai, ama, ze gertatu da? Gerra kimiko bideozeko atomikoa da zerten, ai, ama! Ai, zirzart harrapatu dugu, txikito, a fastidiarxe! Ze esan duk txirri? Nire saldia lapurtu didak? Anatema, anatema! Nik ez dut nolakorik esan, nik zirzart esan dut! Zirzart! Ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Muntua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori duglukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñuta zalapar. Zirzar, eguzkia berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojak pozikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika, gora! Ai, mutila, hori duglukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñuta zalapar. Zirzar, eguzkia berde jarri dela bar. Etzera enteratzen, motel, orain finala egin behar dugu, eta hori ondo dakitenak gure finalistak dira. Lehenengoak Ander Pando izena du, 7 urte ditu. Xolomo eta makarroia jate ikaragarri gustatzen zaio. Oporretara, Portaventurara joaten da, eta bere lehengusua Julen agurtu nahi du, beraz, txalo beretzako! Txalo beroa! Eta gure bigarren finalista, Olat Gorrotxategi Donostiarra dugu. 10 urte eta Bilanuan pasatzen omen ditu oporrak eskiatzen, eskiatzaile bikaina delako. Eta bai bere aizpane eta bere gurasoak agurtu nahi ditu, beraz, txalo xaparra dau beraientzako. Eta orain gure isarra hundia besterik ez zaigu falta, Felipe! Hasiera, urbiltzen Felipe. Eta gorriarekin hasiko gara beti bezala. Beraz, Ander, zure txanda da, hasi nahi duzunean. Aupa, Ander! Aupa! Aupa, ba! Jarki hasizea! 2, primeran! Ia ba! 3, Jesús Motel! Ui, ia! Ui, animo, Ander! Ia ba! Ui, ezkarri urdu dilasai! Ui, ia indarrari! Lau! Primeran, oin bai! Ia ba, oin bau! Kartu azkenean! Ui! 6! Oso ondo! Aupa, Ander! Etorri honera! Bikaina dituzera, Ander! 6 sartu ditu eta orain olatzen txanda da, beraz, olatz? Ikusten duzu zure lekuan un dauen? Estupendamente ibiliko xara! Beraz, hasi nahi duzunean, aupa, olatz! Aupa, Olatz! Ba! Primeran hasizea! 2, osoki! 3, 4,
guazen danak aurrera, guazen. Eta finala nola geratu den ikusiko dugu lagunok. Anderrek 6 hartu ditu eta Olatzek berriz 10. Beraz, gaurko irabazlea Olatz dugu. Gure txapeldun handia, Olatz Donostiarra da. Eta aizue, lasarten balin bagaude ere, ez da ez gaurko oparia Martin Berasategin horrelako afari bat, ez jauna, gaurko opariak hauexe dira. Anderrentzako raketa zoragarri hau txalo beretzako. Osondo! Eta Olatz Gorrotxategi bizikleta paregabea eramango du opari. Soriona! Tira ba, oparia banatuta, ongi pasatzera goaz oparekin, edarte, agur! Agur, guazen! Arratsaldeon! Zer moduz? Ondo. Hei! Ametsak eta magia nire ustez elkarlotuta daude. Amets gehienak, magikoa bai dira? Bai. Eta nire ustez, edo behintzat, nik egiten dudana, da, nire ametsak magian bihurtu. Bai. Ze, ikusteko gogoa? Beitxu. Txikian itzenean, 11 jostailu nitun. Haien artean, pilota zarra. Egunen zehar, beste jostailu bat, bestik ez. Baina on gauean. Gauean, pilota hau magikoa bihurtzen. Eta orduan hasi nintzen pentsatzen. Ametsak, albaldin bada, ametsak errealitatea bihurtu.
Arratsaldeon, txilindron! Aixo, ikusi alduzue txiribiton? Lastima! Laster batean espada etortzen, hemen bakarrik aspertu egingo naiz, Txinibiton! Zer egin didak? Barre egiteko guadokak, Ba, nik ere bai. Makurtu adi pixka bat. Tokua! Den-dena iretzat. Papela txiritan, ez diat pitorik ere ikusten. Orain bai, Orain perfectamente ikusten diat. Kuku, txiribiton! Eta zu mirri izango zara noski. Kuku! Koko! Aizu mirri, gustatzen altzaizu nire soinekoa. Zuretzako jantzi dut mirri pitxirri. Luisa Fernanda ematen duzu. Dukesa de Alba. Bazu ere guapo zaude flautista itxura horrekin. Hau txiribitonen errua izan da, Kapela postmodernoa. Baina, zer egiten dio barre, Nire buruai erreparatu aldiok, Abolio, pelas, betiko tximino itxura daukak, baina bain konfeti zapaindua. Olentzero baino txusiagoago. Entzun, mirri. Ilusio handia neukan gaur zurekin dantzaldira joateko. Baina piura horrekin ez daki sartzen utziko zaituzten. Eta nik ez dut erridikuloa egin nahi. Payaso elegante batekin joan nahi dut. Itxaron pizka bat, Lilinuit preciosa, Laster batean Marquesek baino doktorreago itzuliko naiz, Gero arte, lasarte! Ai, dantzan egiteko gogoa daukat bai. Baina mirri deabru hori espazei ponpoxo etortzen, beste norbait aukeratu beharko dut. Abe, lasarte! Arratsaldeon, Lilinuit. Ze apainta dotore etorri zaren gaur, neska. Benetan, txirri. Bai, inoiz baino politago ikusten zaitut. Egun sentia baino distiratsuago eta ilargia baino alaiago. Eskerrik asko, txirri. Zu ere txukun etorri zara. Bai, Julio Cesar emperadore Romatarraren antzean, jantzi naiz, antzerki obra baten saiatzen ari naizelako. Jesus! Zaila izan behar du antzerkia egitea, Zaila. Tira, bai. Elkarrizketa luzeak ikasi behar dira, tonu egokia aurkitzen jakin behar da, eta... Aizu, txirri, zergatik ez diguzu antzezpen txiki bat egiten, Txikia, niminoa. Ez zaitut aspertu nahi, Lilinuit. Mesedez, eta favorez. Tira, eskatzen didazunez. Bai, egingo dizut, begira. Pasarte garrantzitsu bat da. Bruto semeak Julio Cesar emperadorea hiltzen duenekoa. Erne, pasarte benetan serioa da. Bai. Ez, mesedez, nik ez dut hil nahi. Zuk ere hil nahi alnauzu, bruto, nire seme kutxuna. Zuk ere bai, bruto.
Ze txirri, orain ere turistaren egiten, Lorrean bapoetzan da, Goixilik, kaskailua, goixilik, turistarena ez. Exhibizio bikain bat egiten ari nintzen eta... Zuzara gizon ilustratua, Txirri. Elkarrekin joan beharko ginateke dantzaldira. Ni pentsaz, Nirekin joan behar duzu dantzaldi horretara, eta ez Floripondio kanpola rosa horrekin. Aizak, ni kanpola rosa itxura izango diat, ez diat ukatuko. Baina itxura horrekin, lorontzi kompleto bat ematen dut berri. Izirikago, babua, elegantzia, zer den jakin nahi duk? Begira ba, hemen paparre espiko lore honen erdian sakatu, eta elegantziaren eta doktoresiaren usain goxoa eta fragantzia xurrupatu izango du. Hau, eraso itzela izan da. Radioaktiboa, motel. Ez hasi purrustaka, Mesedez, asko ez okarrago izango zuen, Txiribitoren puskarra izan baliz! Opela, Txiribiton, Ave Maria Purísima, Xorzitroen ematen duk! Ez, motel, ez. Doña Inés jantzierekin etorri duk Txiribiton. I Don Juan Tenorio aizelako. Ene! Don Juan eta Doña Inés. Nola esan duzue, txintxan eta potolotraketz, Ez. Don Juan Tenorio eta Doña Inés. Jose Zorrilla idazle ospetsuaren obra famatua zeri gaitu. Opelas, aseri galanta behartzian Zorrilla horrelakoak idazteko, Mirri hau sartar. Zure antzezpen paregabea ikusteko irrikitan gaude? Zer egin behar dut? Oso erreza, Mirri. Oa Doña Inesen gana, hartu jok eskua, eta begiratu bere begietara goxo, eta bertso famatua bota ondo. Pasaiako herritira tornotizia! Motel, ez. Hori ez du bertsoa. Beste hau baizik. Ez alda egia enea ingeru maitea. Ilargiak diztira egiten duen urrertze honetan, inon baina hobeto arnasten dela. Saiatuko nago, baina zakia dena akordatuko nahi zen, Ja, saiatu. Ixalda gexurra, ene mangera maitea, ilargea baino asko zazi itxusiagoa xarela. Tira. Nola ala kilikolo hasi haiz, baina tira. Orain ea maite hauen galdetu berdiok. Entzun, doña Traketz horrek, maite alnauzu. Ezetz? Berriro galdetuko izut, Maite alnauzu, bai ala bai? Bai eta bai. Areago esango dizut, maite bakarrik ez, guzti zera bat osoro maite minduta zauden nirekin. Ezetz? Akabo, nahikoa da, Mirri eta Txiribiton. Zuek ez duzu sekula santan ezertxo ere ikasiko. Lilinuit, ze iruditu gure antzespena, Barregarria esan da, Graziosua, Barregarria ez, patetikoa esango nuke. Baina tira. Lilinuit, zaude lasai, nik bai daukadala zuretzat opari bat. Begira. Zuretzat, zure edertasunari aintzatako razarre egiteko.
Ai, mila esker txirri. Ze galaia zaren. Eta ze ondo usaintzen duten. Ikere opariak herri diok, eta zer dira ba, betaurreko beltzak, ze itxusia izen ikusi ez da esan. Eskerrik asko txiribiton. Harritutan aukazu, ze kaballerosoa zaren. Lilinuit, oparia berak eman dizue, baina opariaren ideia, burutapena, nire izan da, Etxaldagia. Lasai, mirri moñoñoa. Estimatzen du zure alegina ere. Opari originala, Lilinuit, grazioa. Kokoteraino naukazue, kokolo galtza hundiak, basapiztiak. Ez zaituztet bihar arte gehiago ikusi nahi. Etxera noa. Dantzan egiteko gogo ere kendu didazu eta. Lilinuit, nahi baduzu, nik eramango zaitun dire kuadrikan, eta horrela, azkarra iritsiko zera etxera. Bai, goazen. Beraz, txiriton. Dena aldrebes egin du. Dena ondatu du. Tonto kompleto aiz. Txantxasila? Gauza bat esango diate? Askar espabilatzen espagaituk. Mutil xar geratuko gaitu. Soltero. Kaixo, señorita. Deskuidoan ez zenuen nire txapel urdina ikusiko? Nik ez zure txano urdina ikusi, Pepito? Ara, ezagutu egin nauzu? Nork ez du ezagutzen munduko makinistarik prestu eta azkarrena? Tira, makinari ona naiz, bai. Ona ez, onena! Bueno, zuk alaba diozu? Eta gainera guapoa! Tira, enago gaizki. Alaia, lerdena eta galaia! Tira, segi horrela, ondo ari zarata. Urrutitik etorri naiz, zu ezagutzeko. Bai? Bai, Arabiako beste puntatik nator, Jasmin printzesa naiz. Printzesa bat, Arabiakoa, eta nik ustera etorri da, guau! Hori bai, etxetik iesuk egin behar izan dut. Zergatik? Balajekeak nirekin eskueldu nahi du eta nire aita eta mama baitu ditu. Bala. Eta koazula ilun baten sartu ditu. Tira, Jasmin, ez egin negarri. Lagundu egin behar didazu? Tira, Jasmin, lasai, nik askatuko dut zure familia. Benetan hori egingo duzu nire gatik? Bai. Jekiaren kontra borrokatuko zara? Bai. Eta bere gerlarien aurka? Zenbat dira ba, gerlari horiek? 100 gerlari? 100 gerlari beren 100 ezpata eta 100 laban zorrotzekin. Tira. Arabiara joatea komplikatua da. Zer moduz datorren urtean irteten bagara? Berandu izango litzateke. Eta datorren hilean? Oraintxe izan behar du. Ekarri txiribitua eta nik deituko diot Feliperi. Ai, nire eroia zara, Eta trukean Arabiako txanorik politxena oparituko dizut, bai? Itxipegian. Azkenean, bai!
neska exotikonekin ligatuko dut eta gainera opari ederre egingo dit. Hau da marka! Inusente marka guztia gainditu dituzu, Ara, guazen hemendik lehen bailen, barregarriago geratu baino lehen. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkan, ezkondu beharrik. Laugarren axemean, kapote zarrakin, konejuan dirudi, beren bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkan, ezkondu beharrik. Laugarren axemean, kapote zarrakin, konejuan dirudi, beren bizarrakin. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai,